Kaixo lagunok, nire izena zindan ariñoa da, eta mazazpi urte dauka. Bigarren batxilergoko ikastaroan egiten ari naiz. Booktuberkun lehiaketan parte hartu nahi nuen, beraz, aztera goaz. Irakurri dut amaren eskuak. Bere gilea, Karmeli Jaio da, eta bere argitaletzea, Elkar da. Niretzako oso erraz irakurtzen da. Azko gustatu zait, nola, Jaio, nahazten du familia, maitasuna, lana, heriotza, eta idazteko moduagatik ere gustatu zait asko. Nor da protagonista? Ba, Nerea da historiaren protagonista. 37 urte dauka, eta kazetari bat da. Bere bizimundua konplexua egiten zaio, Nerearen ama, kalean galduta aurkitu dute, eta ez ditu bere semealdabak ezagutzen, ospitalean dago Alzheimer gaixotasunarekin. Ama eta labaren paperarekin, oraina eta iragaina etengabe tartekatuz doaz liburuan. Oraintze ospitalean dago, eta segidan zukaldean amarekin, adibidez. Alemanian bizi den izekoren laguntzarekin, amaren historia eskutua ezagutuko du. Eta izekok eta Nereak uste dute eman ez dioten laguntza orain eskaintzeko aukera izango dutela. Horrela, Nereak eta bere amaren eskuak berreskuratzeko aukera izango du. Lortuko ote dute esku horiek berreskuratzea? Ez dakigu. Ni, baiet. Beraz, irakurtzea aholkatuko nioke, edo zein ni. Beraz, animatzen dizue Booktubermun lehiaketa parte hartzea, eta liburu hau irakurtzea ere. Agur!